Otxandion dagoz errementarizek, frakatxo zarrak eta begilek gorriek, irebazten ditu ez bai amaseiko gorriek, baina daroatziez euren egarrizek. Alferrik egin goiok, eune algarizek, ardaua eran goiok, errementarizek. Ola gizonak eta errementarizek, begizek baltzak eta aginek zurizek. Txin, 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 diruaren hotxa, aresek emoten daust maitia bihotzean poza. Txin, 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 diruaren hotxa, aresek emoten daust maitia bihotzean poza. Ameriketara joan nintzen, sentimori gabe, handik etorri nintzen maitia 5.000.000-aren jabe. Ameriketara joan nintzen, sentimori gabe, handik etorri nintzen maitia 5.000.000-aren jabe. Saltzen, saltzen, txakur txiki baten karamelua, gusta muy bien, esaten dau konfiteruak. Saltzen, saltzen, txakur txiki baten karamelua, gusta muy bien, esaten dau konfiteruak. Cuando vamos a Otxandiano, Santa Mañegunian, tomaremos chocolate Vulcanoren aurrian. Cuando vamos a Otxandiano, Santa Mañegunian, tomaremos chocolate Vulcanoren aurrian.